Arrasate, herri bizia eta irekia. Gaur egun herri bizia eta irekia da Arrasate. Bizia, parte hartze dinamikoak aldaketa positiboak sortzen dituelako bere populazioan. Eta irekia, zabalik dagoelako elkarrekin trukatu eta ezagutzeko, bai barneko, bai kanpoko mugimenduetara. Euskal Herriko funtsezko herrietako bat izanik, duen kokapen estrategikoak, geografiaren nahiz enpresaren ikuspegitik, rol protagonista ematen dio erkidegoan. Ezin dugu aipatu gabe utzi bere kaleetako bizitza. Urte osoan, herri giroa du. Lankidetza eta parte hartzea bezain solidoak diren balioak dituen herri batek bizitza sozialean du eragin positiboa. Arrasateko jendeari beste leku batzuetatik etorritako pertsonak batzen zaizkio. Unibertsitatera datorren ikasle kopuru handia ari gara. Lan egitera egunero datozen kanpoko langilei buruz, eta lan egiteko eta bizitzeko Arrasate aukeratu duten beste herrialde batzuetako populazio handiari buruz ere bai. Horri guztiari gazte mugimendua batu behar diogu, eta horren zer adierazgarriena da, gaztetxi bizia eta aktiboa duela, autogestioan oinarritzen dena. Horren inguruan, ekintza ugari izaten dugu. Herrian, zerbitzuen sektorea kohesio elementu bihurtu da. Ez bakarrik Arrasateko bizilagunentzat, inguruko herrientzat ere erreferentzia da. Merkataritza pertsonalizatua eta xehekakoa da. Pertsonen arteko harremanak izateko eta herriguneak gozatzeko esparru ezin hobean garatzen dena. Baina gainera, Arrasatek bizitasun handia du erdigunetik at, auzo ugarik osatzen dute bere geografia. Arrasaten, dimentsio handia hartzen duten paisaia, jendea eta kultura dira nagusia auzoetan. Are gehiago, Arrasate, ezin dugu ulertu horiek gabe. Herrian eta inguruan gertatzen diren jarduera guztiek isla dute herriko hedabideetan. Ekimenok onarpen maila handia dute, eta hemengoak diren gaietan, euskara zabaltzeko eta normalizatzeko duten interesa eta sentsibilitatea erakusten dituzte. Horrela, batetik Goiena komunikazio taldea dugu. Euskal Herriko tokian tokiko komunikazio taldeen artean aitzindaria. Telebista, prentsa eta irratiak garatzen ditu, bai eta haien bertsio digitalak ere. Eta bestetik Mondraberri, egunero herriko berriak zabaltzen ditu sarean. Hau da, Arrasate bizirik eta zabalik dago, bai bertako herritarrentzat, bai gustura asko hartzen dituen bisitarientzat.